Aste bukarerako plan bat proposatu nahi dizuegu. Urdaibaiko Bird Centerra ezagutzen ez baduzue, jakizue lasai asko bisitatu daitekela. 200 txori espezie inguru dituzte eta txorien behatokia izateaz gain, ikerketa zentroa ere bada. Euskal Herriko xokorik zoragarrienetako bat hauxe da Urdaibaiko paraje natural hau eta hemen txori haunitz daude. Batzuk egunero hemen txizaten dira katalejoekin txoriei erreparoan. Eta hemen txeta guain justu Urdaibai Bird Center ezaguna. Ezagutzen ez duten entzat, zer da? Azkenien da egaztien migrazio zentro bat. Berton etxen dugune da ikerkuntza, txorizek ikertu, gero eskuntza mailan be umiek eta eskolak etorten die, eta turismorako be zentro bat. Horrek hiru bata lotzen deu zentro honek. Eta azkenien da Upilako behatokia. Eurrez padura dau, pentsatzen dugune da Urdaibaiko tokerik edo txokorik bereziena, ze hemen egoten die txorizek bai atzeden hartzen eta oso horrez ikusteko bertotik. Zema txori emotek uz daitezke hemendik? Ba, gutxi gura bera 200 espezie. Azkenien Urdaibaitekon dekon gauzerik hartzuna da, habitat oso ezberdinak leku txiki baten. Orduen espezie ezberdin aldozu lekuzi. Hemen ordu betien, bueltatxo beti jesu, eta aldozu ikusi, egun espezie edo, baina goiz baten. Guzu hartadize, dekuzu handazabala, dekuzu padura, dekuzu itxaslabarrak, eta azkenien hori da paisaia bebai, oso paisai ezberdina leku txiki baten. Agitz bitxia dauz, erresuma batuko irudiak zuzenean dauzkazue, bueno, arranuenak. Bai, eurikazdeko hau da, arrano arrantzalea, eurikazdeko proiektu bat, eta Berton ikusten ditugu Galeseko arrano arrantzalen abia, zuzenean, eta hor Eskoziakoa. Txorien zentro honetan, txoriak behatzeaz gain, eurekin lan egiten duzue zuzenean, eta teknologia berriak erabiltzen dituzue eurengan, zer egiten duzue? Bai, azkenien atal bat izin da ikerketa eta ikerkuntza mailan, txorizek egiten duguzena, igazte inmigrazioak edo jakitzeko euren informazioa, normalian anillak edo erabiltzen die. Teknologia berrizien bitartez, adibidez GPS baten, txori bateri pinten zegunie, txori horrek emontezkun informazioa da ikaragarria. Mikrokamarekin ere egiten duzuelan? Bai, halako mikrokamara bat jartzen dugu, luze-luzea, sartzen da zulete, eta ikusten da zuzenean, zematarrutze indabezen, zelan doan kumaldia, eta dana. Urdaibaiko Biosfera Erreserban txori haunitz ikusi daitezke, zeintzuk? Adibidez, gaur suerte dekogu, ze Europatik txorizik garrantzitzen tariko bat etorri da, hau da, moko zabala. Justo horrez dekogu ziru moko zabal, hortik ganera, gero aldi ikusi arrano arantzaleak, deidak, edo akuatikak, deit rapakariak, edo txori asko eta osanitzak. Aste ondarerako plan proposamena hemen txe Urdaibaiko paraje zoragarria ikusteaz gain, txori haunitz eta askipolitak bertatik bertara ezagutzeko aukera. Gautegi zarteagatik, Joseba Balagarai, Euskal Herria zuzenean.